Earki gatxik zaleok, Gabon deizbela, Josean Tolosa, Gabon! De jondeiala, Xavier. Jendea, deika eta deika Euskal Telebistara, non sartu dote dira Josean Tolosa eta Xavier euskitze? Da, leku txarrenez, hemen gatxerek berriz, eta gogokin gauzek politik eta onak iteko. Eongo atxik! Hoi nik esaten, Xavier. Egia, nola izaetzakik? Eongo atxik. Apa, kaixo, jogotzonek berri bat irakurriko dugu oraintxe bertan. Bai, kaixo, Joseina, bai, notizio ikaragarria daukat, bai. Impresionante! Venga, kaixo, familiz, zeinen sudurra da... Carlos Arguiñano, altxa guztietako perrejila. Hemen da Guazeman, formula berritua. Txiste kontalaria, enpresarioa eta gauza guztien gainetik, behasain, zarauztar, sukaldaria!